guretzako ekimen importantea da, oso garrantzitsua ikusten duguna da, egun bizitzen ari garen momentuan ikerketa eta ikerlariaren profilentzako ekimenotako ekimenak. Nun bildu egiten diren ikerlari ikaste eta eskasteen arteko lotura batzuetako egin dugu. Unibertsitateak horretarako apostu garbia eta ozenean eta zuzen egiten ari da. Azken urteetan biertan gertatutako ikerketa eremuetan gertatutako produzio zientifikoa oso ona izan da, oso garatu izan da. Bai tesi doktoretan, bai artikulu gintzan, baita liburu eta liburu kapituluetan, eta zen izan iker komunikazio espezialetan. Hori dela eta gure apostua garbi izango da, Amerikana horretan izateko dugu era horretan gure misio eta baloretan garritu. Eta ikusten duguna da, ikergazteko ekimen honetan agertzen diren baloreak eta pausoak horren aldeko apostu egin dutena, nun ikerlari ezberdinetako ikusetenekin batera proiektu sendoa eta eraikitzaile eta baikorrez.